Juankar Izagirre naiz, Donostiko alkatea, eta eskaini didazue berriro ere zerrendaburu izatea datorren 2015eko hauteskundeetan. Eta buelta asko emanda gero, eta esan genuenez, etorri ginala geratzeko, eta seguru gaudenez urte askotan hemen jarraituko dugula, eta ikusita egiten ari garan lan hori, ba benetan errotuta dagoela hiritarren artean. Buelta batzuk eman da, baino baiezkoa eman dut, eta espero dut berriro ere danok elkarrekin, herriarekin, gu bakarrik ez teulako ez ere ingo, elkarrekin herriarekin aurrera ateratzea gure proiektua.